Ieu! Ahí va. Fallo técnico, momentu baten. Ya está. Ya está. Gabon, Antjon, zemuz. Iepa, Gabon. Jode, kiston espektatibak sortu juk hemen, Bai, Bai, jode, ondi direktu hasiera eta ja 50 pertsona zaudek. Guri beira. Adiós. Bai, motel, hostia. Bueno, Gabon danoi. Horiek. Bueno, gabon danoi, eta ez baldin mazte, bale, baju xamarra entzutek, bale, mil esker gamera untxia, bai, eske, hola, hemen juten neuken gauza galdatzen agar, itzintza momentoten, Antxon, favorez? Bat biru lau, Oino, 6, zazpi. onja ondo, ez? Nike mikrofonua ilotzia bazakat, Igual emaizkiok debe batzuk, baino ondo ziok, Igual, pixka, basu esate joen dik. Digo jok. Vale. Hor, Oino aberroain. beto, ez? Vale. Bueno, problema hauek beti izatetxea, baina txateko jende hau oso exigenti izen hori dek, kontenido exigitzen hona izatetuk. Musikoak izango jata. Bai, danak izango juk. Gu baino hobi gainea danak, Seguro. Obeto baina basu jo ez italko, zesateki. Zintzoat gehi, a ber, bale, on. Vale, oin nik emango jat ganantzi pixkat. Ados. A ber, bat biru, 1846, Bai, 1847. Oin ondoziok. Vale. Bueno, taziok esateik ze estudio elegantea, Antjon, eta bai, adosnatxiok ikustek hor eure txoko politie montauteko egela, ez? Bai, hauxe da, nere meditatzeko tokila, ez? Hementxe etxian jarri nituen hasieran ordenagailu bat, gero gitarran ampli bat, eta pixkanaka jostailu gehitzen. Ba, gero itzengo jau, ze jostailu dauzkekan da asunto hauek, baino hasieran beti eskabo izoat gonbidauei, eta por cierto, bigarren denboraldixe estrenatzek, iaiz, bigarren denboraldiko lehenengo invitaua, eta hori, lehenengo galdetu izen dira, ba, eure buru epizketa aurkeztie, ba, nundik atorren, zeina izen, ze etxegen. Vale, ba, Antxon naiz, Antxon Aramuru, Usurbildarra, 33 urte, eta, bueno, gitarra aldetik, 6 urtekin hasi nintzen, gitarra jotzen, baina da urte bat. Eta, ba, hoxe, hasi nintzenetik, enaiz gehatu, fase diferentan, baina hasiera musika eskolan daola, eta geho ja pixkat gaztetu eta beste gogo batzuk sortu zianian, ba, gitarra elektrikoa hartu, eta ba, ingen ditun nik 16 bat urte nitula Epok taldia, hemen Usurbildar lagun batzukin. Maketatxo bat grabatu genuen, eta gutxi gehiago. Batez eola bertsilluak eta ite genitunak. Eta hoi bukatzean ondoren Otzikara taldia, baita ere Epokeko bateria Mikel Olasakin. Eta Otzikarakin 2 disko egin genitun, ondoren Izeber taldian atxun nintzen, arekin beste 2 disko, eta ondoren Miise, dala gaur egungo proiektua. Baita ere Epok eta Otzikarako bateriakin eta Otzikarako bajistakin. Eta hoxe, oain Miise atope, disko bat atea genuen, pandemia erdin harrapatu gintuna, eta hauxe, gero beste gauzatxo batzuk egin ditut, baina, bueno, hoxe nire rekorridua gitarra aldetik. Vale. Rekorrido politie, ez? Ostia, disko desente, talde desente, estilo desente baita, ez? Jorratuko dituan. Bai, esan dako lehenengo taldia Epok, ba, bueno, punk rocka edo izango zan, hasi berrik... Ba, gaztetan etxekena, ez? Imitazioa, baina, bueno, hola ikastea, hartu etxaiaken kantak, eta venga, egurra. Eta Otzikaran, bueno, ba, metal hardcore estiloa gertuatzen, ahots guturalakin daola, gitarrak ren afinatuta, eta bai, Izeberren izan zan, bueno, ba, rock, ez dakit nola ditu rock, melodikoa. Stoner toke bat batxe igual?
Bueno, eske, bai, ez dakit. Etiketak zabala dituk, ez? Baino... Bai, zaila jartzen, baino... Bai, medio tiempo batzuk, azkarra batzuk bai, ahots pila bat, 2 ahotseta, kanta nahiko borobilak, hola. Eta guain mi izen, oaindik eta zailo etiketatzen, ez egin nola ditu. Rock esateiu, baino... neko zabala. Bai. Galdetu hoi diaten beste galdera baek, ire taldi eukze etiketa jarriko isoken. Orduan, roka dala esango gea. Bai, roka, esango dugu roka dala. Roka dala. Eta, esan. Doinu, roka, ritmo, bueno, kurioso batzukin, bateria aldetik, gitarreuan eta ere askotan, behin da berriz errepikatzen dian riffak, intensidadian pixkat jokatuz, geota gutxillo, ahotsak ere ez du hola, ez da lehenengo planuan, pixkat atzeago botata dago, 2 ahotseta asko, barrua sartu eta bueltaka egoteko kanta luziak, horretikan batzuk kejazian hasierako intruan, ez dakit bi kantakin 12 minutu, ez dakit zematen ditun. Hola gozatzen. Bueno, bai, ez dakit etiketa zehatz bat ematen, baino holako zerbait. Bai, etiketak azkenin igual musika mundun isket noa igune nuna on jakiteko erabiltzen gauzea da, baina egizek talde oso gutxi daudela etiketa baten bakarrik sartu lehizkenak, ez? Eta nik adibidez zuena atxute irutzizitek daukela, claro, toke ambiental bat desela igual, ez? Ritmo gogorrak baino gehiago bihatzezu igual, hori ambiente bat sortzea, ez? Eta ambiente hortan gero txaiti, ez? Bai, batzutan ambiente hoi suabe dijua eta geho dator pixkanak ailotzean aldapa bat, bestetan golpetikan, zeak sartutu, sintetizadoriak sartutu, bi sintetizadore, jotzetuna bainat bajista dana eta baita ere sintetizadoria eta nik bai gitarra eta sintetizadoria, orduan, bueno, estudioan bai, geho zuzenian hoi defenditzeko ere, hiru izan da, akomerik, baina, bueno, ibiltzea txandaka. Koska iruroita mehetzik ezateik popero. Ez tegurrutikoa izango, koska hoi. Ez. Eta gizein da, baina... Bueno, baina igual, sintieke, eta gero ziok beste etiketa bat gaur egun asko ibiltzeana, ez? Zuk adibidez, roka etxezu ez, baina aurretik jartze bandien badiok post-rock. Post-rocka, ez? Ola, pixket, ja, zehoze diferentitzen aztea izenin, ez? Post hori jarri eta aurrea. Bai, jarri lasai. Berdintzaiak. Gero, etzekiat gitarrezketak ikusi gugu, baina pixket esplikauko aiat, normalean 4 ataletan bezala banago idiatela saxua, eta atalo gexek izango ditu hori kompozizizua, teknikia, gero eure gusto pertsonalak, eta hola kaldera xele horre batzu bengotxiat, eta amaieran pixkat, euskal musika eszenai buruz, orokorrin, euk komentau nahi ditugen gaxeatik, eta itzengo jau. Orduan, lehen instan galdetu diat, ze galdetuko zoan jendik gitarrista bati, eta galdera batzu galdauziztek, eta galdera esotako batuan, ire kompozizio prozesuen nola dan. Eta gero ja, nahalimak pixket neuk zehaztuko txeat galdera, baina, bueno, momentuz galderi hola botatzeiat. Vale, mi zentratuko nagez. Bai, nik usteat hobeto dala ez gaur egunekin nahi izena, bueno, itzein lehiki hau gero beste gauze batzutan beste taldiatik, baina mi izekin hoge igual. Bai, bueno, egondako taldetan diferentia izan dek ez, baina mi izen iteiunadek lokaleko lana a tope. Orduan, ideiak eta, igual, bai etxetikan hau pentsatu dit, edo olako zea bat hemendik antiatzea, baina lokalian iteizkiu, lokalian sortzen diu, eta
gaina horrek bazakak bere magia puntua, ez? Normalian iritsi eta montatzen hasi eta azkarrena bainate bukatzik, bajistak. Eta orduan joka aztek. Eta gero bateria segitzek eta ni piztutzeako 3 hasi zerbait jotzen eta hortik ja beti zerbait sortzek. Eta olako ritual txiki bazakau inoiz adostu gabia, hola atea dana. Eta beti ensai oro zerbait berria sortzeiu, oain. Batzutan kakazarraek eta bestetan momentu magiko bat etortzek eta bueno, jundek, ze gero ezin dek, errepikatu askotan. Eta orduan, ibiltzea txikoi grabatzen, momentu horiek, inspirazio momentu horiek, eta gero politxa gehatuana, gustatu zaiguna errepikatzen, eta hor igual ideia hortatik gero, hemen ditiatzeiu, o hemen dikan honek gehiago eskatze zaiak hau, eta hor ja azteitu baita ere diskusioak, matrimonioko diskusioak. Diskusio gai hau ondo tortzizitek, betiko galdera hola txungotako bat dotatzeko. Mi ze zerdek, demokrazia ala diktadura. Demokrazia oposizioa handileakin. Etzekit presidente zein da, baina oposizioa beti egurrian. Vale. Claro, azkenin iruzeate eta nik usteat igual kasu hontan ia izela pixu goxena daukena sortzeko orduan, baina, claro, lokalin eke baldin uste, tanon artin ertetzen gauzea badekela imaginatzeiat. Bai. Akorde eta tonalidade eta kontutan, bainat eta bilok, bateriak ez dakalako, baina, bueno, bai, behar sartzea, hola, solfea honditik jakin hemen hau bestia, eta egitea esan, bastante taldeko prozesua dek. Eta bai, elkarrekin asko sartzegea, orduan nik bateria jotzen etzekit, baina hemen ritmoa hoite baek, bestia, eta alderantziz bai, eta erdi bakoitzak aldu nahin, eta sortu momentun eta inspirazioa, gehi ondorengo diskusioa, bueno, ez beti diskusioa. Ulertzea. Bakoitzak ze ateatze zaion eta ze eskatze jon eta pixkat hortik tira. Eta egitea esan, buelta asko ematez izkio, batzutan gehiagi. Kanta batzuk, pentsa, ni ze sortu zen, otzikara taldia utzi, eta horren, errautxetatik, ez? Eta mi izena gerora jarri genitxon, baina izan nuen otzikaran lau genitxon, eta kantantiak, Bizek, utzi dintzun, eta beste 3 segin ginen. Eta segin ginen ensaiatzen, otzikaran kanta berri kateatzen. Baina kanta berri horiek, aizian izaten pixkat, beste estilo batekuak, ja kantan otzikarakoa gotxoi ez genuen ikusten hor ondo zetorrenik, eta momentu batian esan genuen, bueno, hau zer da, otzikaran urrungoa, ja beste zerbait da, eta nik uste asmatu genula beste zerbait izaten, ze otzikarak bidizkokin da, kontzertu setlist ehar batekin, hor da eta eunen batian voltatzea gara hortxe, eta gauza berri bat ingo deu, eta gauza berri hortan, igual, lehenengo kanta sortu zanetik, diskua grabatu behar de, 5 urte, igual pasaia. Ja. Así que pentsa zenbat buelta, motartian Australia eta viaje batzuk behar izan ditun lanangatik, eta, bueno, danetik, baina bai, buelta asko emate joula, eta nahi baino gehiago luzatze zaigula askotan. Bueno, a ver, otzikarako Davida ipaudek, nik usteat momentu dala esateko, tipo hori dekela Euskal YouTubeko leyenda bat, eta hori aladek. Bai, jauna. Etzageat txatin zaudetenok, zautze uste mitiko drogoi bola, eta kareta de kareto, eta xau xarman, eta bai, rollo hori dana. Esan, nik karrerako lehenengo urtetan kanutu erre eta bere bideo ikusi beste ez nian egin. Bai, komentarista hori dek, bai. Otzikara taldeko Ilarra, hori dek. Kakapila Ilarra, esaten bezala. Sin más, es que justo nahi nian ze hori egin, otzikara tipo hauan, ez batxe, ez da, ja David esan degan indizen de, hostia, tipo hau dek.
Bai, gurire pasazaiguk nuntzan, behaz aingo gaztetxea jun otzikarakin jotzea, eta afaitan dan zeuden gazte batzuk, eta xexate jok, eta beste bideo hauetako txorradak esaten behaien artean, da gu flipatzen da. Nondik atea zuen, eta oi, YouTube entziok, zea bideo bat, eta ez tegiz, eta hilarra alda benian. Ja, jo, egarra hori. Bueno, berriz geure atorri batzuk. Orduan, lokalin bueltak ematen da zeata izatenin, normalin, sortzeako orduan riff batetik gazte zeate, eo melodi batetik sortu izen dituzte kantuk. Bai, riff batetik, ritmo batetik baita ere batzutan. Vale. Bai, normalian hartu bakoitzai ateatzez bainati honei ateatako riff bat, ritmo bat sartu horri, segi riff hori garatzen, baina bai, ez da melodiak ondoren datoz beti. Bai, vale. Ba, ez, normalin, eguneko nik ustea laotama bostak, ala erantzun dikela, beti harmoni batetik, riff batetik azteiela, baina behin esan izen zide, igual melodi bat buru neuki, eta melodi hori pixkat lantzen junez. Zuen kasun ez gola. Ez, gaina gure melodik ez dakit nola deitu, baina ez dia oso, ez dakit, gitarran akordiak, soldorre akordiak, eta horren gainean melodi zea bat. Askotan oso planuak dira, baina gitarrak eta bajuak haidia bitartian gauza diferentiak egiten, eta horrek emate jo, ez dakit, osotasun bat. Melodia bakarrik hartuta askotan oso simplia, gehatu leike oso simplia, eta da prozesu alderantziz, aurrena harmoniain eta gitarra eta bajua daudenian, sartu melodia eta aber irurak zemoz gehatzeian. Esateik, Jos Romaizek ez dituk kantan protagonista melodia, gaude kantak harmonikoa ditukela, ez? Hori da. Eta imaginatzeat letrak gero tortzeiela, haude, lehenengo kantu atatze uste, eta gero letrie jarri. Ze barkatu, eske, txata lasai, neire pasatzen zitek buru, en plan, danea ez izitek egon. Baina tarteka begi jakoteteak. Lasai, Montel. Ez, esatenian letran aldetik, imaginatzeatela lehenengo kantu atatze ustela, eta gero ja letrie, ahotsakin jarri, ez? Bai. Aurrena musika, geho ahotsan melodia, eta ondoren letra. Oidek. Gaina, hoi bai mintzen, bizitzan eukiskiten talde guztitan. Bai, nik usteat orokorrin batenik elkarrizketa ditzaten gitarrista danak ala esan izen dibe. Melan riff, melodixe eta letri azkena. Baina batzuk, diferente etxegi, eta nik dane galdetze zoaz bazpare. Zea batzuk badaude, ez? Igual gehiago kantautore estiluan, letra badakat eta geho letra hori musikatu eta holako zean, baina gu beti. Vale. Teori musikali badaki uste? Jaso dez, boik esan dek musika eskolan ibilitzeala. Hortik aparte jaso dek eziketa musikalik iketa taldekidek? Taldetik hasita, Olasa bateriak, Mikel Olasak ez, bera autodidakta, bere aldetik hasi makil batzuk hartu eta txikitu, eta alas egiteik txikitzen. Beñatek, bajistak, klarinetia ikasi zin txikitan, eta gero, ez dakit, amazazpi, ez dakit zemat urteken gitarra hasi eta hortikan gero bajua, eta baino gerora bai pixkat landu dikoi eta kontrolatzeik solfeo, eta nik baitzek izan, ze emate musika eskola juteatik ja bakikela solfeo eta ez tegola. Sei urtekin gitarra hasi eta Bauzurriko musika eskolan bat dian urtiak, ez dakit, bosto zema dian solfeo eta initun, baino egia esan solfeoz dakitena gerora ikasiet bastante nere aldetik, gero gitarran klase partikularretan da seginun eta pixkat gitarrara aplikatutako solfeo. Eta gero, klaro, gitarrara, pianoa eta oain trompetarare, bai, baina bai,
ez egit, baina hor arantza txiki bat bazakat, solfeo gaizkiak ustek. Eta orduan oso gauza teoriko bat bezala, ez dana praktikan jartzen, eta orduan solfeo jende hila dana gorrotat bitek. Baina, normala. Etzekiat dan gaizki irakustea alako, eo directamente puta mierda badalako, zen nahiat. Igual... Berez este txarra. Baina, jakin inbiar nola jakutsi, eta batez ere, dek erraminta bat, ez dek ikasi eta jazta bazekit. Dek ikasi zertako, aplikatzeko. Orduan, balimakik, bentaja eharrak aplikatzeko orduan. Akorde hontan joetzekit, ze nota sartu zio da, klaro, nota hoidek novena eta horrek iteziok ez dakize eta bestia, eta aplikatzekotan gauza jarraek, baino? Ja. Oixe. Bai, jartziek gitarrekin da do, re, do, da, hola, hori mierda baek. Bai. Nik usteak, eta txatine komentaristak esatei bai motel, koskak esango nike, en plan, nik usteak gitarrista danak mundun adoz gaudela, solfeo puta mierda dala. Ez, puta mierda bat bezala ematek. Berez ez zio gaizki, baino? Vale. Hake baita ere, adibidez, harmonia, akorde progresiuak, eta hor berez gauza jarradek. Bai. Zainak akorde bat jotzen da, askotan belardiz probatzen jutea, izo sortzeko momentu, baino, bira, hemen tono aldaketa hoite behar ondo gehatzek eta eta bira ze ondo, eta hoi solfeok esateu, gola dala. Baina geho, praktikan jartzean orduan ikuste, eharraek hau, Hombre, nik harmonia aurreko urtin eukin, hiru urtin, akademia baten egin euk ikasten, eta hiru urtin euk izen diat hori, azkeneko urtin harmonia izena zaukan asignatura bat, eta hostia, egixek rekursu mate txikela, adibidez, tonalidade batetik beste batea aldatzeko nola egin, ze akorde erabilileik eken, eta holako gauzetako interesantidek, ez? Kaldera pixketet jenean, jakiteko batxe zuen sortze prozesu hortan gauza inertziz da belarriz jutean, ala bada hon ideia bat, edo bada hon zango ja hor atzetik bagaje bat, esateko akorde hau ez, edo askoz belarriz itxezue. Bai, gehiena belarriz da probatuz, error, bizitza bezala. Baina bai, belarri zitiane, ire buruak ni aibanak jotzen bat, bazekit gutxura bera beste batek ondo sonatuko o ez, eta orduan horrean niek. Orduan baziokoi eta horrek laguntzeik gero belarriz lantzen o ateatzen. Ja, bai. Nik uste hori, kompozizio aldetik etza bat dela hola ez egexo galdetzeko, eukzeo ez egexo aipau nahi baldimaek. Ez. Gero baita ere, bai, gauzatxo bat, dekela, askotan itean galdera da, eta inspirazioa nola bilatzezue musikarik, eta ez dakiz, eta inspirazioa dek lana, eta lana ez bazio inspirazioa zerutik ez tekela etortzen, orduan, guk askotan horretikan, lokaleko lan hoi aipatzeiu, esketekelako jun da, eta ateatzek. Batzutan erreixo eta bestetan okerro, baina, ez ziokela zerutik eroitzean inspirazio zeik. Bai, azkenin, igual egun baten egon gaiz inspirau eo ez, baina jardun da atatzitxukela gauze, ez da? Oidek. Guazen igual pixket teknikin sartzea, hemen ja gitarri elazte eskuten hartu berkok. Adio. Baldo praktika rutinaik, nola lantzekik gitarria? Ke ba, hartuta jo. Ez dit. Baina hartuta jo etxegen ze jotzek, esan nahi, adibidez oin etxina honin, eta zetek nahi oin gitarri jokoiat. Zerrekin emate jo? Bueno, gehienetan hartu akorde normal batzuk eta
eta jo akorde horiek eta kanta bat etortze zaia burura eta uaxe jo, edo baita ere, bueno, bilatu gauza berrik, soka bat airian jota hemen dibujo bat bietzak beste sokan, eta mira, hemen olako melodiatxo bat sortuek, edo askotan beste jolas bat izatek bietzak jarri aldan rarona eta geho bilatzen junda, muitzen junda, bira, hau, ez dakit zer da, baina ondo sonatzek, eta olako zea batzuk, bai. Vale. Hauke gola teknikaik asko gustatzen zakena etxia? Ire euki dituken taldetan eo euk jotzekanin eo asko etxegen gauze bat. Ez zekit, egila esan. Gitarra beira nioka berzeo ze betortze zaiaket. Baina, ez, a ber, guk nik 16-17 urtekin hasi nitxon pixkat matxakatzen zeak, arpegioak, punteguak, olako zeak, eskalak eta soluak eta olako zeak, baina egia esan aspaldi utzi nien alde tekniku hoieo eta mila gauza zaskatu betzeko, baina etxeak gehiagi motibatzen teknikoki hola hortan hobetzia. Gehiago gustatzen pues, hartu eta sortu o atea o beste zerbait jo hola. Eta zean aurreko taldetan, otzikara handa hola, asko izan dek distorsioa tope, kintak hartu a muerte, eta bueno, eta oktabak, eo nota bakarreko zeak, geho izeberren asko izan zan, nola, bi gitarra ginen, eta isakek kantatzezun eta isakek jotzezun basia, por cierto, urrungo hastian atorrela, ez? Por cierto, datorren hastin, Mendeku izeberg, eta gaur egun ze taldetan txiok, un momentu nezitu datortzen? Neona. Hori. Eta la regadera baita ere. La regadera, danak jarriko zizko hau. Baina hori, datorren hastin, Isak Arruti haundixe eukiko deula gitarrizketan, así que animau. Oideketa. Isak Arruti aramuru, horretik lehen guzuk. Eta adibidez, izeberren, bea basia iten eta nik asko iten iskin, bere baseko akorde horiek goitikan ibili eta inbertsioak, arpegiatu, olako zea askokin. Eta oain mi zen, gitarra bakarra izan da, pixkat mugatuago, eta, asko iteiten zeak izateituk, nahi gabe, hola teatze zeakelako, soka bat airian eta gainuntzeko zeakin notakin jolastu, eta holako gauzak. Baina etzagat teknika berezilik, Vale. Nik azken nintza haugeat, esan gaiau galdera lista luze bat, eta danai egezizko bat galdera euelak. Eta azkenin batzuk bai huel esatik, nahi bendine, bate baino gexo esan itzen nei bendine gustatzen zitek. Eta adibidez nik pertsonalki, ni tapin zalin hauk. Ez que hige bila aiz. Igual da tapin jotzen. Zeo ze banitxakik, baina... Tapinaren testaren ordua. Tapinaren testa, ai ama. Xal balen guzua pozik egongok. A ver zeko atzenaken. Kriston likatu ejokoik aurroiek. Ez, benetan, Gaina, batzenak, Van Halenen betiko famosua Eddie Van Halenen Eruption kantan zati bat ibilin itxolek azterenak ez zergo batzen. Ja. Baina, zeo zea, nola guan. Aldez aurretik, barkamenak soinu kutre honengatik, zakat pedal bat hemen entxufatuta mailea, ze bizilaguna ezinti edeben amplilik eta jarri. Aio,
Nik ingoit parte bat eta hik bestia intzak. A ver, nola guan. Ba, egon nahi momentu. Olako zeo zegoan, ez? Mitik, oidek. Ez naugan gitarri eskura. Bueno, tonua tare etxekin nundan, Zeadek, hirugarren zokan 12 zazpi 10. Ez barkau. 14 zazpi 10. Horra initxon. Oidek. Agarra nahi, neuken ere zea piztuko jat, gitarria monu mandik. Ba, ez que zuta garrestitela jotzen, 15 urte. Ara, masok. A ver, nola guan. Hola, oso. Bueno, erra. Baina, tapinen pruebie, maska aprobau, Maska aprobau. Oso ondo. Gustatzen zite Euskal Herriko gitarristak tapine jotzen oso ondo moldatzeela. Ba, oso ondo, ez, onde. Bueno, urtik jotzeke baldimoan neiku indek, la hostia. Bai. Venga, ja, pixket txorrada galde bat egutziko txau. Txorradak, bueno. Baina, oin ja, nahi da sartu soinureko ze ibiltzeken. Ze gitarra erabiltzetuken, ze gitarra dauzeken, eta ze ampli. Pedalak aipau nahi batzuk. Ba, aspaldi, hemen azpiko pedal zikina erabiltzen din, olako pedalera handi oitako bat. Eta geho, pasan itxon, zeara, digitalea, axe fraktal oitako bat marabillosu hauala, eta, bueno, egila esan oso versatila, eta momentu ordan otzikara eta izeber bilakin batea aktibo geunden, eta behar nien otzikarantzako txuntzuntzun eurra, eta izeberrentzako beste soinu zabalago batzuk, eta orduan, egila esan, zera funtzio polita. Baina ez zuan, atzekit, oso digitale egila. Bai, eta estudioako eta oso ondo, baina geho, bai, etzekit, akopliak, gertuatu amplia eta akopliak, eta ez zuen oso, etzekit, reala, Eta, bueno, hasi pixkanaka erosinin Fender Vibrolux amplia, uste ditu, 15 batiloko 10 bikono zazkak, eta egia esan, oso guztua horrekin. Garbilak oso garbi, Fender garbi eharra, eta geho, distortzioak eta overdriveak eta pedaletatik sartzen dizkiot. Eta miseako, hoxe izan dek nire amplila. Geho, gitarrak, nire kutxunena eta zea lokalian ez duzeak. Jazzmaster bat, Fender Jazzmaster bat, horrekin mise osua horrekin jotzeit, eta pastillak eta bere tokia amateziek Jazzmasteren pastilla txuri handi hoiek, goikuan jarrita hila beti, kaina pixkate emateko puentea pasatzeit, baina eta horrekin garbi oso gutxi, baina geho sartze ziot overdrive zea bat, TS behatzi, Two Screamer oitako zea bat modifikazio bat egin, baina hoxe, geho zea Clone Centauran zea kopia merke bat, baina oso toke ona emateziokena,
eta hori praktikamente ez dit kentzen, normalian. Eta horren gainean iteizkit beste kapak. Orduan, Kloncentauran klona, pixka gehiokin tu eskrimerra sartuta, leno entzun dion kantan, illa parte osuan, horrekin bi hoiekin jundek. Hola, distorsio puntu bat bazaka, como no, overdrive-aek, baina overdrive puntu ehar bat, baina eraberian ez tekola puntzantia, neko goxua. Txitxarrero izatea aliau gabe, baino korputakin esango jau, ez? Eta horrek asko alio zaiak, jotzeko, igual bio hiru sokako akordetxuak, izan gabe kintak o akorde luziak, oso ondo funtzionatzeik horrek. Eta baita ere, sokan bat airian da honian eta beste bio hiru soka zapalduta, oso soinu polita asko gustatzen zaiak. Geo, kaina gehiago sartzeko, kintak eta jotzeko, minisen diskuan zehar gutxitan, baina zakat Big Muff naranja, pumpkin ez dakize, tekin nola egin. Big Muff normala ez hautzeiat, baina fuzz bat, ez? Bai, fuzz bat, txitsa desentekoakin, pastilla puentea jetxi eta brutal zonatzik era. Batzutan, falta motatzeit, hamburger, etzekin nola esatean, hamburger, Humbuker esatea baldimak. Humbuker, bai. Ez, hamburger entzea batzuk puentian emateko, batzutan falta motatzeskit, baina ez tekain besteñoko zea gitarra aldatzeko. Batzutan bainatek bajistak ezazeak, aldaza gitarra, miseko parte horietako, aldatu eta fuera, baina zegit. Adibidez, zeak honek zazkaken hamburger Fenderren haitu, baina horako hamburgerrak txitsa gehiago zagatek eta hobeto. Hoi zerdek, Telecaster baek? Haudek, Telecaster raro bat, Telecaster Deluxe. Bale. Telecaster. Ez geni Telecasterren oso haterren hau, baina hau etzitek gain zatarra iruditzen. Hau beharra, Bai. Eta honi nintxon, Bix bila jarri, palanka. Ekaitz, eskerrik asko etorri eta lehenengo hau ze Prime botatzeatik, eta hori, esateik ire ikasli edalan, Jon. Ona, eskerrik asko, eskertzeek, benetan eskertze ala, eskertze ala, Prime botatzia, eta eskerrik asko benetan. A ver, hor López egaldetzek, baindik klasiak ematen txun. Propagandi lazai, Leno garai batean gitarrako klasiak eman itxun, eta, karrera bukatu lanik ez, eta hasi intentzio gabe batekin, dago bestiakin, da kontuatzeako 10 bat o 12 bat ikasle izan itxun, denbora batian, eta geho lanian hasi, eta utzi behar izan nun. Eta oaingo ikasliak dira, ikastola batian abildelako, andoaingo ikastolan lanian. Baina, gitarra ematen ez. Gustatuko litzake, musika o gitarra baino, matematika eta fisika kimika ematen. Agur bat hemen nahi ikasliei. Horiek, eta eskerrik asko pasatzeatik gitarrizketa hontan. Ondo ziok. Neurire egizizan gustago zitan gitarra klasik emati, baina nola zabaten, sindrome del impostor, etxea bainekua, petzatzea zeini hartzoan gitarra klasi, ez? Ze eskaini legezoan pertsona bati YouTubeen o interneten topau ez leikena, ez? Baina,
Hemen asko daudela esango nik, emateik gaurko ikuslin parte handi bat ire ikasli dila, Artista ituketa. Venga, lehen Bai, azkeneo teknika aldetiko, azkeneo biseak, alde batetik aldetu gehiat. Ire ustez zer dego bio? Gitarra ona ampli txarrakin, ala gitarra txarra ampli onakin. gitarra ona ampli txarrekin, dudi gabe. Gitarra ona ampli txarrakin. Bai? Vale, Eukiskit gitarra txarrak eta ampli onak, eta eske gitarra txarrak, claro, segun ze baremotan gabiltzan, baina eske askotan ez tekela ondo afinatzen. Ja. Dana perfecto afinatuta, jotzek eta ja deskintatuta ziok. Horretziok, soinu honik ateatzik. Alde Baina horretatik bestela- ulertzeiat. Baina kontun hartuko jau, ondo, afinazio bintzet más o menos ondo mantentzeikela. Ez tekela Vale. intxarra, ez tekela 50 euroko akademi bat. Vale. Nire lehenengo akademia bezala. Bai, bueno, ordun bai. Ordun ampli txukun batek beti ere soinu hobi ateatze ziok. Egongoek, baitzekit, nun dagoen zea, ez? Margena, baino. Behin, olako gauza minimo batzuk eukiezkeo, hortik aurrea dudi gabe ampliak. Ampli txar bat eta on baten artean asko notatzek soinua. Ez que nik uste oinarteko danak ados etorri gala, ampli onak geixo mateziokela soinuei gitarra on batek baino. Gero bat azkenik eure jotzeko erik asko etxeik, baino... Bai, nahi juntzea burua zetxun, olako gitarra txar oitako batea, eta eske horri etzio, soinu honik ateatzik. Ezke horretzio ezer egin atatzeik, egizuzan, ni hortzako Les Paul imitazio bat, eta usteat komponente danak alda bertzizko batela pixkenagaz, eskasa eziero. Niko ginen gitarra batekin asko gustatu zitzaian itxuragatik. Dek, egur koloria. Eharra, Dek, Jaguar, Jazzmaster Jaguar zea, estiloa, eta merkia, atzekit. Bigarren eskun, atzekit, 200 o 300 euro, patuniskin. Joder. Eta, itxuran gatita esan, etxian jotzeko gola pixkat, baino geho ikesan dekena. Aldatu nitxon puentia, aldatu nitxon klabiljerua, geho urruna pastillak P90 txukuna jarri nizkitxon, eta, eske bain txukunak. Baino, igual gitarra aina, komponentetan utzita, igual ez getxo. Ja. Orduan, bera. Vale. Untxe, aprobetxako ya dordun, galdera klabetako batetxeko. Imagina, hau, básicamente, la resistencia ikopia unitxoan. En plan, la resistencia netxeben galderi zemat diru daukek. Bani jaten galderiek zemat gitarra dauzke da zemat pau ditu. Lo otro. Etzio gaukeran. Lo otro, vale, lo otro... Zemat follatzeit, no? Ez. Naldimak lo otro engo jau, amplifika hori. Gitarrak aparteko, ekipua. Ez, a ber, gitarrak. Hoxe, Telecaster hau 1.000 euro inguru patuko nin. Amerikanoak. Bai, ez, hau mexikanoa. Vale. Mexikanoa. Pastilla aldatu nitxon, eta hemengo pastilla Stratocasterran estiloko singleko eloitako bat jarri nitxon. Gero Bixbilla. Tonto. Hor diru pixke jungo guanaz. Diru batziok. Gero, hau dek nire gitarra matxia, oain sokai gabezakat. Eta puentia hori jok. Hostia. Ez que, ziero erdoilduta. Hau, lokalian zio kriston humedadia. Mira, ez dakit ikustea, baino ziero erdoilduta dana. Eta behar dit, txukun jarri demoakin. Graztu xentzik, hau den ere gitarra matxi eta literalmente puzketaka eroitzen aizak.
Bai, baino alare asko matxeit. Hau idek, hilarrak deitu zitxomezela xauxarra. Bai, xauxarra, bai. Eta, pastilla aktiboakin, egurra emateko, eharra. Eta, bueno, hau... Zer dek, LTD baek? LTD. Baina nekua, Osea, lagumatek esepia zitxakan, dekela LTD-an, marka ona, zango ju, anaia ezarra, eta eske, honekin, pastilla aktibo hauekin, eskoa bati jarritare tope sonatzeik, orduan. Eta, jazta, agio, jazzmasterra lokalian, hoxe honena, 2.000 euro inguru. Eta gero ja, ez, akustika normalillo bat, neko merkia. Ze marka eguan, Ibanez? Ibanez, bai. Ibanez, osea, entxufatzekoakin, elektroakustikoa, eta, bai, ondo zio. Bai. Benetan, akustika hona nahi baek, gehiago entzatu behar, ez? Baina nire netzako funtzioa earkietetzik. Gero, haure politaek, 60garren hamarkadako gitarra aleman bat. Eta, bueno, 120 euro patunin. Eta oso ondo sonatzeik, oso komodua jotzeko, hau... Itxura eharra zauek, bai. Eta tauken historixati bakarrik, gustavo zitean olako bat egitzia. Eta dek, momentua otopatzia, kantabriko tipo batek iteskikola saldu, gitarra zarrak, eta ari erosin itxon da. 100 euro patu, eta eharra, etxian jotzeko, eta... Bueno, eta estudio hambre, bai, nahi bai? Bai. Eta gero, baju bat, short scale oitakua, eskala korta nik gitarristanak, eta baju haundila, haundigila. Orduan, baju zahar bat, baita ere 70garren hamarkadako japonesa. Gibson EB bat, edo dekela usteit originala, eta horren kopia bat. Eta... oso ondo ziok, zar-zarra baita ere, entzegit, 200 euro, 250, eta netzako enakela bajista, earkiziok. Bai, itxura politi horreke. Jazta. Eta gero anatzean, trompeta oain dela azken, beste bat oire kantabriko horri erosita, baina hoi ez zuan onatea, hoi saldu imergoit. Ez saldu hona zen. Darra saltzet. Ez zan ondo batea, ez oso ondo, baina ez zai gustatu nahi. Ja, oin saldu, oin salti intentau, ez? Ez egit, oso soinu metalikua, eta klin, parlo horrestilokoa txikixia bat, eta oso akustikak gozoa dakamezela, honek oso metalikua. Eta haudek, oain hasina trompeta jotzen. A ver. Konfinamentun, ez dit joko. Joitzak favorez, zehose. Hau, berotu gabe ezin de jo. Vale, bueno. Zinde. Hostia, amaikaituk. Ja, bai, laga. Bestela jo el bier notizixe, Antion Aramburu hilda aurkitu dute, bere etxean trompeta bat sudurretik sartuta zuela. Eta hoiredek, nik dana biharren eskuko erosteit. Eta gitarra eta pedalak eta amplik eta danian, eta bestelare bai, alditela, bizitzan, baina hoidek 1996ko trompeta bat, baita ere, bastante gutx, 200 piku euro patutakoa, eta oso ondo ziok, nire trompetako irakaslian kopiatu nitxon, eta earki netzako nahikoa eta sobra.
Galdetxik tazio zudupek, aber, atzeko artelan hori zein egin diken oso guapo da hola. Baietz! Bai, toke harra matezio, Ba, neonek Eukein da aldao, erra. Bueno, atxa eta ama pusketa guztik nekin batea lijatzen jarri niskin. Baina, haien laguntzakin, hartu listoi batzuk, hemengo usurrigo zerratein esan, 15 zentimetroko hainbeste, beste hainbeste, geho dana lijatu, eta kolakin tabloi batian jarri, eta ordena internetetik atea, ze berezdek soinua puskatzeko, rebotia puskatzeko. Orduan, nahi eta zakatek, patroi bat segitzek. Bai. Uina puskatzek, eta ez golpetik etortzen, pixkat zehatu itek, difuminatu itek. Eta, hoxe, oso errex eta ez hain garesti. Animatu. Ba, en plan, mitiko esponja guarro segerostie baino, aukera hobi edek, Hostia, igual planteako jat. Do it yourself. Praskuk esateik galdeiok instrumentu nasala jotzeko. Esan nahi duen horrek. Prasku ze izeneko, baldo bat eman, prasku izenekoa. Aitzen batei. Nean aiadek. Airean asalda. A ver, ekarrikoit, sudurra. Ez que nik hasiera baten petxadeat, hostia, a ver ze instrumentu batik gaidan hau. Neuka... bueno, ya zen bende ya. Hau dek, sudurra. Ze hostia egori. Hostia, da hori nundi eta hori zer dek. Eukein da baita? Ez, Kroazian viaje bat, universiadeko launak inda, Kroazian tipo batek saltzez iskin da. Esan zin angua guala, gero ikusit mundu guztien ziokela, baina dek hemengo zulotik zurretik aizia bota, eta gero hemen Espainia segun nola jarrita, nota diferentiak. Vale. Esatik doble maulerrek Ocarina of Nose. Oidek. Ocarina of Time izen berrin. Earra. Ba, tal tekniku, osea, pixketa, ja, atzea usteko, gaur batxe Instagrametik bialdu zire galdera, da, kriston grazi xeintzi galderik, eta aberriri zeirutze zagen. 6. bietz bat eukitzie posible izango hauan, zertako biliko hauan. Nun nahiko uke, da zertako biliko hauan. Hostia. 6. bietza hemen, ez da? Hola, tak. Onai deken bezala, igual beste pulgar banaek da horrekin, batxaiat, bajada jazeru etxego erreso dalako. Bai. Mira, bat aukeratzegotan, bidez potolo bat, hola, gainetik jarri, eta ez, akordiak jarri bitartia, gainetik tak, hola, pixka luxi haua, gainetik jartzeko. Vale. Ona galdera. Bai, neu, esan zoa tipui, en plan de, oso ona galderi, en plan, hemendik aurrea dana egingo zoat. Eta lakata behatzik galdetzeik. Antion, zein da zure instrumentu gogokoena? Ze esangot hemen. Gitarra, ez? Gitarrizketa baten gaude? Gitarra. Bai entzut... Trompetai hain naiz guztilua hartzen, Baina ez, gitarra bezalakoik. Eta bai entzuteko eta bai jotzeko? Bietako? Bai. Adibidez, igual biolina gustatzen zaik entzuteko nizertzeki. Baita ere, biolontxelua asko gustatzen zaiak. Eta nire urrungo proiektua biolontxelua dek. Baina, ez zaiak bizitzak ematen eta... Ja. Hola. Beste konfinamentu bat etortze baek, akaso, ez. Espero ez, favorez. Estiu nahi, ez. Bueno, eta hemen, erosin, konfinauta egon itxolako batunak, ez tekneria, baina, miseko beñatek, erosik, bajistak, erosik hau, eta konfinamentun zorionez,
utzi zitzaian, eta horri bilina jolasten Minseko sintetizadore berriak. Así que... Galdetik tazio zudupe gaber dultzainei buruz iritzi daukeken. Eta gustatzen. Eta alboka gutxillo. Hostia, hori Euskal Herri mailan cancelable, It's alright. Mateze, desafino horiek itian hor. Vale, ja, gusto pertsonalakin sartu bat juela, ni zauzkat galdera batzuk ire gusto pertsonalai buruz. Eta... adibidez, hasiko batzuk con el trío Calavera. Talde gogona? Wilco. Vale. Etxik sonatzen, baina bai izan baiat. Vale, sartu eta entzun. Amerikano batzuk, ja, pixkat pasa zaite, kalentura Wilcona, baina oin dela desente sartu zitzaian fuerte, eta bai, oso talde kompletua, eta bere indako rekorriduare eharra, eta... Vale. Eta diska gogoena? Askatuko rapiloak dut. Vale. Duten hirugarrena, azkena. Ustea eta izela lelego pertsoni, Bosegundu azpitik erantzun zikena, da gaina erantzun bat eman zikena, tio. Danak esatezioek, hiru esan alik etxiat favorez, horre otetu pentsatzen, emla, hostia, zailidek, da, hi oso seguro ikuste, ondo. Eta kanta favoritua? Hau komentatu beharra zakat. Bota. Xalba jartzeik denetarik bat. Egitea esan bizitzan gehiena entzundako diskua, hoi izangok. Neatxak irratin lan aitezin tekniko, Euskadi irratin, eta itezizkin kasetak grabatu kanta desberdinakin, eta deitu zitxo denetarik. Eta denetarik bat, 2, 3 eta 4 egon ituen. Eta benetan denetarik ituen, eta hoiek aina entzun dizkigunak etxian da kotxian eta lehenguzuk eta etziok. Denetarik danetatik zein degire favoritua? Bata. Klasiko, ez? Gaina ezuan bat, izena zin denetarik 85, o 1985. Eta gero denetarik 2, eta 3, eta 4. Vale. Da hori, el trío Calavera bukatzeko kanta favorito igual dauek. Ez que hau, kojo kintzitxaian, zeak, musika zuzeneaneko beste galdete egioitan, eta berdina esango dit. Circle of Life, el ciclo de la vida, Rey León pelikulako, Vale. lehenengo kanta. Vale. Temazo handila. Bai, inongo du daipe, enian espero, baino esan berrazio, izan temazo dala. Esan berrazio, bai. Eta ja beste galdera, ja, amorte jongo batzuk, tonalidade favorito igual dauek. Otzikaran mi, uan, tonalidadea. Mi. Bueno, ren afinatuta baino, mi. La mayor. Vale. Bosgarren zokin aprotxauteta, ez? Oidek. Vale. Mira, mi iseko lehenengo diskua azteun lehenengo kanta, La mayor gozuan, eta hortxe gebaldatzea eta zea, baino hortxe luze eta zabal, La mayorren. Egarra. Hemen, ire ikasli gai ditu, hori, Antxon, klasiko tresnatxua, eta musika kaja, o zehose tresnan bat ba omen daukegik. Olako zehose gai ditu komentatzen hor txatin. Bai, okurritu zitzean, ingenieritza utzi eta irakasle sartzian, okurritu zitzean, ikasliak isiltzeko zehose behar nila. Buliak hasi eta orduan okurritu zitzean, mira, hemen batzio gaina, ez tegi zein da, baina musika kaja, olako musika kaja bat jotzia. Hau magian jarrita, o arbelian jarrita bat desente sonatzeik. Eta ikasliak isiltzeko, hoxe iteit, hau jarri eta jo. Eta egia esan, beti funtzionatzeik, eta izketan nahi dianian isildu iteituk, eta
oso zeaek. A ber, hau ez dakiz, kantanen. Zautze aldezue. Hortxe. Earki. Hombre, pare bat kale abialdu iskite, hoi jotzian isilik emar dela eakusteko, baina. Bueno, eixe, errespetu jakin emerde nola irabazi, eta ez zitek gaizki iruditzen. Ez eta iktaziok errekurtso irakaslea, piztia pesatzailea. Bueno, saiatzea txik. Neko pizti bazazkat eta... Vale. Oin nahiat berriz hartu izak gitarria, eta pasiok, hola, nahi diat jotzie, ire riff favorituk, berdintzik euk pertsonalki, euk sortutekuk, eo minsekuk, otzikarakuk, eo izebergekuk, eo euk entzuteken talde batena, eo hoiek zehose. Vale. Entzutea? Bai. Denbo askoan favorito netakoa izan dakoa. Oh! Earra, itxoiten, neguna, latza. Unibertsitateko lehenengo urtean, piran bat inda, gelan, hau ateatzen, play pause, eta belarriz jarri eta venga, segita. Ez tega erresa, detalle asko zauzkek, doble kuerdak inda, ni jardunian atatzen da, hostia. Bai, earra. Bai, earra. Beste... Bueno, asko jotakoa, zuzenian nahola baita ere. Ez autu aldezu. Zonau etxezik, baina etzaia zer dan. Anestesia, ultrakomunikatzen. Anestesian... Ba, ontxe konturenok hasi erie Michael Jacksonen Beat It kantu desente antzeku dek. Horiek. Bai. Da, baziok riffen bat, eo parten bat, miisen, geixen bat, baino miisen, eo naizen taldetan, kontziertun da, aizeate kantu jotzen da, ia izpentsatzen en plan de, hostia, hemendek momentue, hemendek, bazitorrek, bauke gola parteik. Bai. Hoi pasatzen ditxean, izeberren desente, ze bastante zeakituan, riff eo parte oso kargatuk, askotan gitarran detalle aldetik, eta zailak bai, eta gero batzutan korukin bihar, eta mierda, bazetorrek partia, korua behar dit gitarra jotzen nahinak, eta hor pixkat zea batzuk izate dituan. Baina midisen gertatzekenaek, hoi gertatze zaiak, inbehar ditenian lau pedal zapaldu, gitarra jo, eta sintetizadorian sartu. Eo alderantziz, sintetizadorian ator, eta sintetizadoria utzi, pedalai eman, pastilla aldatu, volumen hartu, eta kantatu, eta jotzen hasi, eta hor zeatu gindizkin, direktuan hastian jotzen, zea batu bai. Baina nik nahi diatenek izufritzen ikusi. Eta nahiat, beste era batea galdetu goiat. Baziok ikeindeko riffen bat, zuen taldeko, miiseko, eo naizen, eo zein taldeko riffen bat esategena, hostia, riff hau zaile indiapa. A ber,
Bai, otzikara. Pixket kabroien hau, baino... Ala. Todo por el contenido. Parte hontan, gaina bateriak azkartxio azte bauan emozioak egin direktuan, sufritu denik. A ber, riff hauan. Hemetzetorrek partia, jaetorriek. Eharra. Ja, nekatzen aizaiak, eskua. Vale, nahikue sufriudek. Eta hor, bai, velozidadiakin izateoan, ostia, hau azkartziak eta mekauen dios. Ja, baino eharra, rife, molausik, eharra. Ba, a ber, galdera gehiago bazauzkeat. Adibidez, ire ametzetako gitarria? Jazzmasterra, zakatena. Da huegen jazzmasterra, benetan, ez di... A ber, egixek gitarra oso nadala, baino... Etzio gola... Ametxetakuadek danetik eukitzia. Oidek ne ametxetakua. Vale. Jazzmasterra bazakat eta gustoa horrekin. Esegia, gizon esegia asko guztetu izan zeak, beti, xauxarra eta bajuare forma horretekin, da nik uste SG bat eukiko itela. Hemen ikan ze batea, garai bateko SG bat, o SG zarren bat, baino ez tegoi, ametxetakua, baino nahi dit euki. Stratocaster bat guzta eukiko nike. Telecasterrak, baino ez te guztiz Telecasterra, ez te hemen singleko elzeakin da horren soinuare erraek. Nik uste ametxetako bat baino dekela, bost ametxetako eukitzia. Bai, ez soinu, forma eta... Zera, nola, bai, gitarra diferentik eukitzia, ez? Soinu diferentiak eta ateatzeko. Vale. Zein dek ikusi egin kontzertu igonena? Onena, bueno, burure tortzezaken baten bat, Hola, gehienetakua gozatu itena, Zutagar 12 urtekin Usurbilgo frontoian. Eta baita ere, reincidentes, etzekit, 13 urtekin, o 14 urtekin, Usurbilgo frontoian. Geo, hola, kontzertu berezi eharrak baita ere, Wilco ikustea Londresa jongen itxon, azte euru pasa. Ja, eharra. Queens of the Stone itxikusteare bai, Viena, eta hori bai kontzertua bai inguruko dana. Hoixek nekua. Vale. Tatzio zudupek esateik Jose Lu Anaiak kilometroak 83. Eta Riberrokek ea eta neu gorriakena ez, igual gazte... Hortxe zakat bizitzako pena. Neu gorriaken belodromoko kontzertuak bi intziskilenak segidan, nere Xak lehenguzua urrungo bastian datorrena eta beste lagun batzuk jutekoak ituan, eta ni ume gila, gazte gila, eta gurasua gutzi ez. Da ni mekauen dioz, eta nada. Eukiko niskin, 11 urte hola eukiko niskin. Ja, ez duan ambiente igonena izango gare seguramente, ez? 11-12 urte ume bat entzat. Uan 2001 o lakon bat, etzekit. Riberrokek esateik Usurbilen eman zutena izai dela, kolore bizia tours. Ez. Ados. Ume gila izango nitxan. Eta baita pena handia dit, dut taldia ikusi ez izana zuzenian. Oso duterua izanak,
Eta... Egin bernean urro galderi eguan, haber ze kontzierto ikusi nahiko gukekan, eta geldioa izen ikusi gabe, orduan dut eta negu, eta guke. Dut eta negu, eta Rage Against the Machine 2008an jun behar ginen, nean aia estatu batutan biziek, eta haren bisitako aitzekiakin, inginen kriston viaje zarra antolatu, eta New Yorken Rage Against the Machineen kontzertua ja egunetan da hartuta, gero pandemia etorri ban, da dana kakainea. Así que, oire sartzen. A ber, dana bukatzearin einlegean bidaia eta Rage jotzeun. Oide. A ber, dana koinziditzeun. Vale, ze musikokin ingo buke ire ametxetago taldia? Ze... Dream Team. Bai, zein de giretzago Dream Team? Gitarran, Wilcoko gitarrista, Nels Klein. Igual eukiko eskik iruro eta... Bueno, ez. Iruro gehin guru, txekit. Eta, makina tipua. Nahike nahiteik, baino gaina oso, zera, takto gusto honakin da. Josu Romero baterin Antxon, tabakik. Josu Romero ez, anaia hartuko nike. Beak bateria joteikela. Hor mine bateak junaiz, Bai. Baterin... Felix Buff. Vale. Willis Drummondeko bateria. Vale. Makina, ja, horreke nahitek. Eta... Bajun... Ba, etzekit. Zerak etortzen nola bajista... Etzekit zein aukeratu. Beñat Urteaga. Justu koska esaten nahian, Olazai eta Beñatei etzaie gerantzunei gustau, baina bajista bai. Esketzak okurritzen orduan, Beñat Urteaga. Misiko bajista. Vale. Ez diat esango. Eta honi lotute ze artista berpiztuko gauka? Mikel Laboa. Vale. Justu hilua da, 20 urte beten iskin egunian. Hiluan. Kasualia. Elurra inti. Bai, Mikel Laboa berpiztuko nik egusta. Ondo. Errespeta garrixe erabat. Ba, pixket, zehau bukatzeko ja, eskauko txiat, bost gitarrista, ire bost gitarrista favorito, baino nahi ditxeat bost internazional, eta bost euskaldun. Bueno, bost ezin baldin meiztu. Asko dituk. Naha aldimak iru, okurritzez atxigenak esan. Vale. Ingo eskiu, boste. Nels Klein, Wilcoko gitarrista. Stevie Ray Vaughan. Vale. Artista, arekin... Makinote. Asko ikasit. Jimi Hendrix. Makinote. Bai. Angus Young ez tegola hain nere estilua, bere estilua gehiago guztatzakena, baino areke mundu bat irikizitzaian, 16 urtekin, 8 batekin, eta mezik, areke tokila. Zeak, ja, beste nivel batia, baino Chris Shiflett, Foo Fighterseko gitarrista. Vale. Igual ez hainbeste, baino, bai, bere riffak eta teatzen da ibilinak, eta, ostra, oso lan txukunak iteskik, eta oire sartzeit. Eta Euskal Herri mailan? Euskal Herri mailan... Joseba Irazoki, nahike nahiteik. Makinote. Joseba Belenuar. Beste bat. Joseba Tapia. Ez, oi. Joseba Gorosabel.
Bai, Aitor Gorosabel oire sartu arraziok. Ez que bestela bialdun gaut. Baino... Baino ze? Baino gin. Ez, Gorosabeldek, makinon. Baino txikiladek, bukaerako 2 minutuko solu hoi sobrantzitzon, Gorosabel. Nola 2 minutuko solu hoi. Askotan kanta batzutan, kriston soluain, gero pixkat beste segi, eta gero berriro kriston zeak inda. Pixkat, zea itezeak. Gara batian dan arrakotzen nire, baina... Nik errespetatzea. Eta... A ver, zein gehiago sartuko jo. Ruben Caballero usurrilarra. Jotzeik Doniño Horrez taldian, Kenzazpin ere jotzeik, eta leno laiotzen da, ala ezautu ginen, berruenan jotzen, artista baita ere, nahikena itik. Eta Isak Arruti Aramburu. Vale. Ados? Bost esan dizkite ez? Bai. Hemen jendik galdetzen ari dek, adibidez, Mikel MXKak galdetzeik Tom Morello, Reitzen fana izan da, gustauko zaikela, ez? Bai, baita ere. Ez que, bai, gehiago junak, rollo, gitarrista etzekit. Mitota igual, ez? Bai, oidek. Morello hori mitoa dala, baina, bueno, bai. Bai, baina nik gehiago ez dit gitarrista bezala zehatzen, nik talde bezala gehiago zehatzeit. Konsideratzeit. Xalbak, esateik Iker Lauroba. Imaginatzea... Pasa palabra. Imaginatzea rintintina indigula. Eta Tasio Zudupek esateik Gatibuko gitarrista ze, oso infravaloratua dao. Tasio, nik usteet Gatibuko gitarrista oso infravaloratuta ez da hola, esan nahi dut. Hemen beste gitarrizketa batzutan jende asko gaipatu izan du Aimar Arejita, konbidapena luzatu diot, ez du onartu. Bueno, de hecho, bizton utzinatxik kabroiek. Baina, bueno, ze iritzi dauke Aimar Arejitei buruz? Bueno, ez zaiako la... Ondo iteskik, inbeharrekoak ondo iteskik, baina... Ez da gire erralioa. Ez. Eta, beste bat, Joseba Ponzea hundia. JP Loian, Kuraia, duten bajua jotzezien, Kuraian gitarra, eta JP Loianen dana. Eta igual ez justu gitarrista bezala, baino musiko bezala orokorrian, idolo bat. Entzun diska, JP Loian, bateria, bajua, gitarrak, sintiak, eta ahotsa. Eta bideoklipare behak intzin marrazkiakin da marrazki bizidunak. Hori ez nekian, Hori bai dekela do it yourself, Joder. Eta koskak esateik Gorka Urbizu? Gorka ondo, baina ez hola... Ez beste munduko zeik sortzen. Ez, bai, eta gaina, indiken dana, kontun hartzekua, eta bere garadian berritxarrak tope entzuten imaitare, eta baino etzeak iruditzen hola gitarrista marabilosua, gehiago ikusteit, kantak sortza ez, bai. Ona. Bai, irekin agaz egizek gitarrista bezala ez tekela tipo oso, badibez Gorosabel bezalako virtuoso bat, Gorosabelen bilatazkak. Horiek. Eta Xabi Lazkanok esateik musiko ez dela Mikel Kazaliz ez? Kazaliz ere, beste idolo bat. Anestesia, neugorriak, Kuraia... Ze gexo esan berdek, ez? Hori izan da, ero. Amaikater dituk. Eta azkeneko atala faltaziuk. Así que pixkat igual gaineti pasauko jau. Bueno, nik hemen hau jaek txatak jarraitzekin jende asko bazekik, baina ni nauk nahiko
orokorrek nahiko derrotistien hauk, gaur egun bizi diaun musika egoriei dagokizonez Euskal Herri mailan, ani metalero eta metalzale bezala, ikuste jatelako, nahiko jodiute daudela. Eta gaztean oso heiterra nauk, adibidez. Orduan, jungo nauk, lehenengo taen galdetu behat egoeri nola ikusteken. Euskal musikin egoeri eta estenie nola ikustekik. Alde batetik ikusteit kriston aukera daola. Daola, ez dakit inoiz baino gehiago danitza, o ez, baino ikusteit kriston abanikua. Eta talde oso desberdin pila bat, eta onak bai. Baino, eraberian, jotzeko aukerak, jendian airisteko aukerak, eta oso mugatuta ikusten dut. Eta horren kulpabletako bat, badia, hoxe, edabideak eta edabide batzuak monopolioa, askotan, ez gehiagiz hartu nahi, gazteako historietan, baino, eske gaztea jartzeu jendia gustatzen zaiona, eta ez, alderantziz, jendia gustatzen zaio gaztea jartzeuna. Eta, ez gaztea zuzenian, Euskadi Irratiare bai, eta gainuntzeko zeak, irutze zait, inbehar dela, abanikua zabaldu eta esate, Euskal musika bultzatze, eta, gezurra, Euskal musika bultzatzea euneko txiki batian, gainuntzekua da, modan da ona, eta modan da ona, jarri. Eta bestalde, taldia ibeiratuta, nik azken aldien gaina pandemia bat artean izan da, kontzertu desenteta ju naiz, beti gustatzen zait, eta aldeten gehiena eta jute naiz, eta kriston taldia da, gaur egun. Egoera berez ona da, baino ez da jo ateatzen, ez da git probetxua, edo ez da aurrea juteko zailtasuna daude. Eta zailtasunak gola ipatu itukela, adibidez, minisen kasuan gaur egun, baina orokorrin iretaldikin, kontzertuk eta jotzeko eta zemo zibilizeate, eo alde hortatik erreztasune baziok, etziok. Guri nahiko gauza kuriosua gertatu zaigu, Misek grabatu genuen 2019ko gau honetan diskua, eta nasketak Earra, puntue latza. Zaneat, 3 hilabete beranduo etorri banati, esatean, lantai mine de puta madre. Oidek, eta gaina, eta gero nasketak, tartian beste batzuk zituen, nasketak martxuan. Eta martxuak nasketak iten hasi, eta hortxe tokatu zen bum, Guardia Zibilak esan zigun etxea juteko, multa jarriko zigula bestela, ze guk esate genuen, gu lanea guaz. Benetan? Bai. Justu, konfinamentuko bigarren eguna, hola. Gu lanea guaz. Eta Guardia Zibila, pero no veis la tele, o qué? Que no se puede estar aquí. Eta ordutik aurrean genituen etxian, zeak, nasketak eta. Eta tokatu ditzaigun, orduan, ez dakit, martxua aukaeran o apirilan o diskua eskutan, eta bain ze kristo ite dugu. Eta erabaki genuen, talde danak aizian itxoiten, iraila, hau dana pasatzea, geho zeiteko, eta esaten, irailan mundu guztiagateako diskua, guazen guk, oain ateatzea, eta atea genuen 2020ko ekainian. Eta justu izan zan, hor lehio moduko bat egon zan udaran, eta izan zan, kontzertu batzuk atea zian, eta eseita eta raro, baino, kontzertu batzuk jo genitun. Eta geho baita ere sartu zanian berriro pandemia eta konfinamentuak eta ez dakize, deixente jodeu konfinamentun, eta 2020an, ez dakitzen, 20 kontzertu bazian, o konfinatutako zea hortan. Batzen naiz, pare bat aldiz, lau kontzertu segidan, lau aste, lau kontzertu. Eta beste batian urrungo apirilan, ez dakit noizan,
Ogeio, ez, 7 aste, uste zote zian. Oso ondo, alde hortatik ikusita egoera nola zeon, oso ondo. Oain, oso ondo ikusita egoera nola zeon. Ja. Ez, oso ondo bestela, egoera normala balitz, ez dakit, ze pasako zitzaigun, minise bezala, baino seguru, nahi baino gutxi jo joko benula. Eta hau da nageo pixkat pasadanean eta ere, zutik hasi geanian, baita ere kontzertu kosta kontzertu kateatzia. Indakotan oso guztoa, eta gaina jendian erantzuna eta ere, oso ondo baino geho, kosta itea normalian, eta gainetik egoera hontan, doble. Eta bain justu, olasa bateri jolia atxa izan da bigarren aldiz, Markel etorri zaigu, eta oain parolian gaude horretxeatik. Orduan, a ber nola dijuan. Hauketzue asmoik kontzertu egin azteko edo bigarren disko bat edo planteatzen zue, edo nola etorkizuna nola ikuste uste? Goguakin gaude, eta bigarren diskua mantzo, baino bat hor, pixkanaka, eta aigea kanta berrikiten, oain olasa atxa izan da, eta oaintxe jaio berritan, bainat eta bilok aigea, hementxe, gela hontan sartu eta sintetiza horiakin, eta ordenagailuan gaur egun easy drummer, ez eta drummer, da oitako zeakin ritmo batzuk eta horren gainean zozein, da pixkat struktura bat eman kantai, eta pixkat olako zeakin, aigea. Baita ere dazkau lokalian mobilakin grabatutako 15 bat kanta proiektu, baino hortik angeo garatu behar eta tira inbehar, danak ez du egalio. Diamanten bruto, ez? Gehoia puliuko uste, baino, hortziok. Baino presi gabe, leheno kontatu entemen zela neko lan, lokaleko lana eta mantzu baite deu, baino etorrikoa bigarren diskatua, seguru. Bale. Nahi bagemen utziko jau. Ja, 12 gutxi, ordu terdi gatxabiltzek izketan, nik uste nahiko beti izan izateat, YouTubeako eta 2 orduko totxazo bat entenditzea gatela eguel ez tala oso erakargarri xe, Twitchen funtzionatzeik, ze Twitchen azkenin txatan momentuko zea horrek bizi asko mateziok, ez? Etxen egatxuko nahi. Baina hori, nik uste hemen utziko jaula. Danai eskago izoat, amaieran zehose improvisatzia. Zehose, eta nei momentu bat ematen maiak, nik iri gainetik improvisatuko jan. Igual, igeztek entzungo, baino nik iri gainetik improvisatuko jan. Momentu bat emaiak, hau afinauko jatela, eta pentsatu hartzen nahi jo. Eta txatin zaudeten da noi, eta gaur hemen Antxoneatik etorri zaten da noi, jakin, aste artero, hemendik aurrea eta seguramente udara arte, aste artero norbait egongo ala gitarra eta gitarrai buruzko frikadai buruz hitz egiten. Datorren astean Antxonen lehengusua, Isak Mendeku itxua, Izeberg eta Neonako gitarrista. Eta, baita jakin, astean zeharre, asteazken eta ostegunetan neure gitarra jotzen egoten naizela hemen Twitchen, nahiko kaka ematet, egia esan nahiko pesaua naiz. Orduan, egun ematen etorri nahi baldin batzu ikustea zertan nahi zen, konbidatuta zaudetela, eta mila esker denoi etortzea gatikan. Venga, emaio, Antxon. Entzute alda?
Yo. Segi. Eskerrik asko danoi.